Jaierrikoiak eta auzoko jaiak defendatzen ditugulako. Porque los queremos en casa. Barakaldoko gazteon etorkizun duin batean sinisten dudalako. Por el cuidado de las personas, que sea público, no negocio. Por la defensa de los movimientos sociales de Barakaldo. Barakaldoko herritarrak erdigunean jarri eta beraien bizitzak hobetuko dituzten politikak beharrezkoak direlako. Por la diversidad cultural. Por la defensa del medio ambiente. Por los derechos de la clase trabajadora. Por la defensa de los colectivos más vulnerables. Vivir dignamente es nuestro derecho. El derecho y la igualdad de todas las trabajadoras. Barakaldo euskalduna nahi dugulako. Aurrera euskal kultura Barakaldon! Aniztasuna maite dugulako. Dispertsioarekin bukatu nahi dugulako. Gizarte honek sormen gehiago behar duelako. Por la diversidad. Pentsiodunak gure eskubideak lortzeko. Gazteon oraina eta etorkizuna borrokatzeko EH Bildu. Lan eremuko garapenaren alde nagoelako. Por el derecho a decidir. Por un Barakaldo justo y solidario. Eskola publikoa eta euskaldun baten alde. Euskal Herriaren independentziaren alde borrokatze. Euskalduna eta ezkertiarra naizelako. Herritar guztiak zoriontsu egingo dituen Barakaldo baten alde. Zaharretxe publikoen aldekoa naizelako. Bizitzak erdigunean jartzen dituen feminismo batean sinisten dugulako. Guztienengatik, porque somos muchas las que creemos en otro Barakaldo, EH Bildu.